Ba, egun bildu gira Baionako Etxepare Lizeoan saio horrentzat. Ni saiatu naiz emaiten beste fokal bat, gehiago hemengoa, gehiago Euskal Herrikoa, Ipar Euskal Herrian ere hainbat bizipen sartuz eta jorratzeko gehien bat diren eskala ezberdinen egon diren eskala ezberdinekiko atxikimendu eta mugimenduak. Ikusi dugu arazo global hori globalizazioak ez duela erantzunik ekarri eta horren aintzinean estatuen itzulera bizi izan dugula, baina itzulera berezi bat biziki autoritarioa eta erakutsi duena estatuen ahultzea eta desegokitasuna gehien bat hemengo hiritarren arazo konkretuei erantzuteko. Horren aintzinean ere, ba, ikusi dugu zenolako dinamika herrikoiak egon diren, iniziatiba propioak nola mutatu diren, eta askotan estatuaren laguntza gutirekin ez bada gabe. Eta ikusi dugu baita ere, hemengo instituzioen laguntza nola egoki edo egokiago zen eta lagundu den eta txertatu den hemengo iniziatiba herrikoiekin. Horrek denak, erakusten du krisi sanitario horrek ba, zinezko beharrak idekitze dituela burujabetza mailan, hemengo herritarrek arazo material baten aintzinean, olako arazo baten aintzinean, bautela burujabetza material baita ere politikorako goxe bat.